aurreko zerrendakoa izan egiten ez, jarraitu dut alkate karguarekin izan edan moduan aurreko zerrendako zinegotzi dugu bezalaxe. Eta arrazoi pertsonalak diala medio, alkatetza kargua izten dut, aurrerantzean zinegotzi gisa jarraitzeko konpromiso bakin. Eta horregatik, udalbaltza honi, lehen honi jakina zeiot, alkate berria azkar izendatzeko eskatuz, onartzeko nire kargu. Zortzi urte pasatxo denak ados. Eta hirugarren puntua izango litzakeia, alkatean hautaketa. Urruna beste norbete prestagon alkate izateko. Bueno, zerrenda guztiak, ia horragaiak, asuntan zerrenda bakarra zan, eta ordenez, proposamena bintzat, ordena jarraitzea izango litzake, eta Arantxan urrengoa Jose Antonio izango litzake, hautagaia, alkate izateko. Ez dik ez da, izango. Errenunziatu egiten du, urrena miren begonia ez dela aurkeztu lehen honetara, Iker Iturrioz urrena. Errenuntziatzen du, Ainara Iturrioz urrena, errenuntziatzen du, Iñaki urrena, eta urrengoa Josu Agindiri Alzua izango litzateke. Nik presentatuko nuke, orkestuko nuke, animatura, plenoa bezalin badago. Bueno, bozketa egiten da. Absolutua dago, beraz, Josu Agindiri Alzua proklamatzen da adundako alkate bezala. Aurreko alkateak zeituk izan dian, eta Arantxa, eta marka oso altu jarri jate, eta gutxinez berdintzen aldenean berdintzen saiatuko naizela. Eta gero, herri bezala, erronka potoloa datoztela urrengo urteetan, txetaren inguruan, herriberako poligonoa, hondakinen kudeaketa, eta beste hainbat gai, eta nik pertsonalki indar guztia jarriko ditu dara horiek aurrera ematen, eta ez nik bakarrik, udal talde osoak, azken finean, nahiz aldaketa izan, alkate aldaketa izan, ia 5 urte lanean darmazkigu, batzuk ia 5 urte, beste batzuk benotikan, 9, eta pixkolatori, eta mokuten dian, eta askerrik asko. Zorionak.